아, 날씨 와 일순하네. 34년 만년이 와에 레바 뚝띠네로 가스타 살던 산다. 바이 에다 세 나야 레시피카투 바카네로 와에 파수자가 베스트 유슬라바. 오래자 비어라 가베타 마카리. 나 카로 브루모디 여로미뇨라 이저트고 구코리게 베스케뇨하긴. 나게 비안 피스톨리에 베라게로스티에. Da gure txie, durrengo bombardioaren inonek, hotela azal entzutie, Bai. bangusabak, laguna hundi jezien. Dara etorzien gure baserria durrengoti. Da, hansien, zea hundi je, ba, gu baserri bizi zabikue, da zein gainun, geu bizi intzezago norre ipini, da geu bestera pasau. Da gure horrek izan horrek, Ber loitza lekuen erroperu horba garna joa, dangani pistolie, beha gukeskaino jakin. Dorre, gazti eukia bizan, zuge, beno, zuge, are zemi beton zuzen, are gazti, neude dakue, dare gatopeia en pistolie. Da gero haiki irakutzen, da haiki ez dago jakin. Behorra gorsi sartute, ze gorrezen dirue, este alabale jo, Da, honek sartzen zinien, haren diru azpagatako. Da, klaro, honek sartu zinien, haren piloa diru ezorra. Da, gero, zehar nuntzien, haike, zehala, gorrez izin zela, eta pistoli eta etxien eukia bizela, da, hirrek eta, ba, haike pena, muerte, Gloitei, Bai, binegitzen, gorri sartu. guagasoia, Komendanti eurreti etor sana. Tobalina. Ba, da. Ilin bidola, Ane ilin bidola. txin ontsien gero besto atzu mundua, den diukian entzut dibagasun mundua. Atxe prase hurrien, bai aurre gizien eurokarrista. Eta pistolien nuena San Pedrona? Pistolie Ez Pedrona dakigu, edo ez dakizue? ez dakigu non San Pedro, Ba, izene, Ja, bueno, bera. guguko eskainu jakin behar, eure karrean ez dakigu. Karo, eure karrean Hori ditxe bala ez bide, dakigu. dagero, ba, hoxe, horretz ez Guke, zirena, ba, ba. pentsu behin, ba, Pedro, gabeta zela nibitze zan, Behekoa ba, bela. baina guk hori ezin du zan, ze hori biguel paseko zan. Eure karri. Eure karri Ze. zarek, Eure prepautu. jakea bien nundauen. Ba, jale, maleti prepautu Ba. zunazen, ze. Gero pago txine, Gero, osakara kontziene, hone toki errefugio parzenien, moruen errefugio ara, eukia. da, genero egon nahata bizante balde, Bueno, gero ez pago ni txine, da, eta, gero, bueno, dana. ez pagau da, ez ezer. Da, Da, gero eure denuntzize sartu. Denuntzi sartu ziren, baina gure egin gehiago zein, baserri ziren, beste batuz, zabaizien. Bare, de, karlista hundu Dare zin laun ondize, justo lebron alkatie, justo lebron izenekian alkatie, durungo nonzan alkate, dagurin nonzana, haren laun ondize izan. Da, aitxeri hori zetzen, aitxean, nahuzan da, haren zetzen da, georri komendanti horri, besti esplikatzen kasu dana, da, orduen txik, gero horri hoteleku idea izetzen, Aite bera barri, barri hori egiten bau, bera otema da. Zeri inde, ente dukoa lehiet da, etorrukoa da. Baina horretako, hori jandik urte bidero, barri apelutzen horrek hotelekuek. Daiteke zeina gaernak. Da, etorrezan, Asturia ez dira etorrezan, detorrike barri hori joan jokatzen la próxima, Zeran tuio, agixo handi izan, bueno, orduko egin dugu zani, guele kategori, orduko nean dugu zani, guarda zo bilek, komendant izan.